Kaixo, Chrome nabigatzailean bestetan bezala asko dira instala ditzakegun gehigarriak eta aplikazioak. Bideo honetan guztiz praktikoa den bat ikusiko dugu, Nimbus. Nimbus gehigarriari esker, gure nabigatzailearen irudiak arditzakegu, odeira igo eta partekatu, edo besterik gabe, ekipoan gorde, inprimatu eta abar. Aurrena ikusiko dugu nola instalatu. Instalatzeko, hemengo botoi honetatik abiatuko gara, aplikazioen menu honetatik, eta abiatu behar dugu Chrome Web Store. Hemendik gehituko genituzke nahi ditugun gehigarri guztiak. Aurrena bilatuko dugu, enter sakatu, eta hementxe dugu. Orain, añadira Chrome gehitu, eta orain, ohartarazten digute gehigarri horrek zer egin dezakeen gure nabigatzailean, ez? Orduan, añadir extensión sakatuko dugu, eta listo. Beno, behin gehigarria instalatuta ikusten dugu hemen goian, ez? Elbide barraren eskuinean agertzen dela ikono bat, gehigarriaren ikonoa. Instalatzen ditugun gehigarri guztien ikonoak agertuko dira hor. Aski dugu klik egitea ikonoan abiaratzeko. Eta hemen ikusten dugu aurrena baditugula hainbat aukera irudia hartzeko, ez? Esate baterako, esaten duena parte visible de la página, hor klik egiten badin badugu, zer hartuko dugu. Bakarrik horrian ikusten dena, baina ez nabigatzailearen barra, ez fitxak eta egin dezagune bat, adibide bat ematearren, eta ikusten duzuenez, hartu duen irudia, justu hori da, pantailan ikusten zen zatia, baina nabigatzailearen barrak eta bar sartu gabe. Orain, beti ere, irudi bat hartzen dugunean, hautatu aldugu hemen editore honetan hainbat gauza egitea, baina hori beste aurrerago ikusiko dugu. Finalizar sakatu, eta beti ere ematen du aukera, nola gorde, Googlera bidali edo inprimatu eta bar. Jarraituko dugu aukerekin. Aukera dugu baita, orriaren zati bat, automatiko, esate baterako hartzen du orriaren puska bat. Kasu honetan, puska zehatza hartzen du. Hemen klik egiten badin badut, bakarrik zati hori hartuko du. Eta hemen ikon hontan, hemen izango dugu aukera editatzeko nahi baldin badugu, edo gordetzeko, edo bertan bera uzteko. Ziko dugu bertan bera. Aukera gehiago badaukagu, area selekzionada. Kasu honetan, egingo luke, kursorearekin hautatuko luke puska bat, ez? Nahi dugun puska. Badugu, hau, ez? Selección y desplazamiento. Honekin zer egiten dugu? Kursorearekin hartzen dugu nahi dugun puska, eta orain nahi baldin badugu puska hori mugitu aldugu nahi dugun tokira arrastaka eramanez. Ariketa hartu arte guk nahi dugun zatia. Hemen hau zabaldu aldugu, eta horrela hartuko genuke zati hori. Jarrai dezagun, badugu aukera, pagina kompleta hartzeko. Orduan hemen ikusten duzue, horria osorik ez dela ikusten, baina pagina kompleta sakatzen baldin badut, orduan hartzen du horri osoa. Nabigatzailearen markari gabe eta bar, baina ikusten duzuenez horri osoa hartu du. Jarraituko dugu, badugu pantaila negra aukera bat. Hemen, horrela eginez gero, pantaila beltza da, baina guk nahi dugun zatia ere eraman dezakegu arrastaka horra nahi dugun irudia. Gure ordenadoretik ona sartuko genuke nahi dugun irudia. Badugu baita ordenadorearen irudia hartzeko aukera bat. Hemen adibidez hartuko genuke justu mahai gainean dudan irudia. Konpartir sakatu, eta hau izango litzateke justu une honetan, hemen grabazioaren zatia ere ikusten da, justu une honetan nire ordenadorean dagoen mahai gaina, ez? Eta badugu baita ere, bideoa grabatzeko aukera bat. Hau oso praktikoa da, igual ikasleekin egin nahi dugulako,
justu bideo-tutorial bat edo azaldu nahi dugu ondo nola egiten den zerbait, ez? Eta orduan, grabatuko genuke gure ordenadorean gertatzen den guztia. Eta jakina, mikroarekin grabatuko genuke ahotsa. Eta azkenik, hemen ezarpenetan daukagu Android motako mugikorretarako bertsioa. Eta horiek dira Nimbusek dituen aukera guztiak irudia hartzeko, ez? Eta hemen badaude beste aukera batzuk, adibidez, irudiaren formatu hautatzeko, JPG eta on kalitatea ere hautatu aldugu, edo PNG eta orduan derrigor 100% kalitatea da. Badugu guardar como nola izena edo irudiaren izena jartzeko, eta baita nahi izan ezkero gaitu aldugu irudia hartzea modu azkarrean. Eta azkenik laster tekla batzuk daude guk ere konfiguratu alditugunak azkarrago lan egiteko. Orain adibide bat jarriko dugu ikusteko nola funtzionatzen duen. Nimbus abiatuko dugu, hautatuko dugu esate baterako kaptura mota hau, hautatuko dugu hartu nahi dugun zatia, eta orain editatuko dugu, eta hemen baditugu hainbat aukera, ez? Tamaina handitzeko, ez? Tamaina handiagoan ikusteko edo txikiagoan, pantalla osoan, hau ere interesgarria da, honi esker moztu aldugulako nahi dugun zatia, eta orduan aurrekoa desagertzen da, honekin egingo genuke atzera, hemen idazteko, eskuz idazteko aukera ere badugu, pultxo ona behar da, gero hemen hainbat forma ere baditugu, azpimarratzeko nahi dugun zatia, geziak, mota diferenteko geziak eta marrak, testua ere gehitu aldugu, elkarrizketatxo kuadroak sor ditzakegu, koloreak aldatzen dira hemendik, hau ere interesgarria da, honi esker desenfokatu aldugulako nahi dugun puska. Demagun hau ez dudala erakutsi nahi, orduan horrela egingo nuke eta desenfokatu egingo nuke. Eta honekin atzera egiten da edo aldaketa guztiak atzera egiten aldira. Eta hasierako irudira bueltatu naiz. Demagun badudala nik nahi nuen moduan eta orduan orain finalizar sakatuko nuke. Eta orain hemen badauzkat hainbat aukera. Nimbusen bertan gordetzeko, edo ekipoan gorde, edo adibidez Google Drivera bidali. Nik Drivera bidaliko dut. Eta hemen ere, noski, aplikazioari baimenak eman beharko dizkiogu. Eta orain, berriz, sakatzen baldin badugu, hemen agertzen da gezitxo bat, eta hemen gure Driven duguna zabaltzen da. Esate baterako, irudien karpeta horretan sartuko dugu irudia. Finalizar, eta hortxe gordeko da. Behin irudia Drivera igota, hemen gure Drive irekitzen baldin badugu, hor agertzen zaigu, eta berriz ere, hemen badugu, ematen digu, esteka hori partekatzeko aukera, on kopiatu eta poste batean edo mezu batean adibidez itxasteko eta gure ikaslei edo dokumentu batean jartzeko edo nahi dugun guztia. Ikusten duzuenez oso tresna erabilgarria da, espero dut lagungarri izatea, ongi izan eta hurren arte.